Jon Ugalde naiz, Lau Autoren zuzendaria. Lau Auto egiten du auto salmenta eta konponketa. Bagira 12 langile orotara eta hortaik erdiak euskalduna. Bezeroen parte handi batek badaki ekiparen erdiak euskara badakiela eta orduan naturaltasunez heldu dira hemen eta kasik naturalki ari gira euskaraz gure artean, bezeroen artean eta hemen euskaldunen artean. Ordean berriz ere naturalki erabaki dugu arigune izaitea euskaraldiarenako, sustut bezeroaren ageran, telefonotik hasiz eta hemen bezeroa etorri arte. Eta baita 15 egun horiendako indar berezi bat eginen dugu biztan da, baina nik estimatzen dut urtean zehar ere indar hori segitu behar dugula eta ahal bezain naturala izan behar dela urte osoan.